33 erreportajeren ondoren, eta urte osoan 100 pertsona baino gehiago elkarrizketatu ostean, aste honetan, orain arte izan dugun elkarrizketarik kuriosoena izango dugu. Jepe Odei, arratsaldeon, EMU Telebistaren 3. denboraldiko aurkezlea izan zara. Bueno, justu nahiko kuriosa izan da ointxe 3. denboraldia eta lehenengo denboraldiko lehenengo saioan egin zizkiatela galdera batzuk, ez? Justu unibertsitatea iritsita hor uendikan nastuta nenbilen hortan, horde izan nula lekoa eta aurten 3. denboraldi 33 reportaje egiteko aukera izatea eta horren denbora azkarrian pasa izana, oso ondo da. Nik uste momentu horrenak izan diala esteimanak, ez? Ni nahiko buru gorra naiz, eta izenantzako txarraldi berian. Orduan, kosta izan zaigu batzutan, erre hor batematekin empeñatuta kosta zaigu grabatzea, eta horrekin egia esan momentu honak pasa izan ditut. Grabatzen naizea? Eskaz de piloto ikusten male. Bazara, uezi, berrirez moztu. Bazara, uezi, uezinema, 2013 ezinbestekoek ikusentzunezkoen zalea baldin bazara, uezinemaldia. Aurten ala ere, EMU Telebistan ez zaitugu bakarrik ikusi. Ez, hor gainea azpimarratu behar dira bi alde ez. Kamara aurrian Jone Amonarrizekin egon naiz. Jone Amonarriz nik ikastolatik lehenago ezautzen nuen, behakin lana egiteko aukera izatea izan da oso politia, oso momentu honak pasatxeu. Eta gero, ezin ditut eskertu gabe utzi nekin egunero ibilean Idurre, kamara atzian baita eskua botatzeko ondian Boli, Ander, Ainhoa, Andrea, beraie baita nola ez eskerrak eman da beraiek ere EMU Telebista diala, ez? Ez. Joder, pixkata aspertu inbartza, Eta egin dituzun 33 erreportajeetatik, zein da zuretzat gustokoena edo kutxunena? Aurten 3. denboraldin 100. erreportaje egin deu, eta hor pixkat, nahiko graziosoa izan zen, ofizinan edo lankideak juntatzen ginean ikusteko EMU benetan zertzan, ez? Astetikan astea gehitzezian gauza berrik. Etortzen horbait, eta EMU hau dala ez dakit beti zeuden gauza berrik. Eta horren azkenean hori nahiko reportaje politia gatu zen. Atxo matzu otoztei zure frontetik pasako jala. Narrasatera Agustin Olariaga. Narrasatera Agustin Olarieta. Tik, tik. Xup, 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 xup. Nola eraman duzu lana eta ikasketak uztartzearen kontu hori? Ni egin naiz ikasten ikusentzunezko 3. maila, Aretxabaletako kampusian, eta daude denen momentu, mota guztietako momentuk, ez? Batzutan oso lasai zabiltza, unibertsitatean ez daukazunen karga asko, atxaldean nolabait entretenitu daukazu, orduan eramangarria egite zaizu hastia. Eta gero baita daude, unibertsitatean kaina emate izuen hastiak, nahiko lanpetuta zaudetenak, baina nik uste bai jefiak eta esango nuke, momentu hortatik hande pasa iala, ez? Ikaste prozesuetan eta nola baite ulertzeue eta akordio batea iristea erresa izan da.